mailako gerra intimo eta latz baten, beste behin zeure buruari biziran diozunez. Bueno, liburu hau argitaratu zen beka bati esker gainera, Joseba Jaka bekari esker, orain dela 2 urte ja, 2017an, udaberrian. Eta, bueno, bada apur bat, neurri batean edo, beste 2 liburuen jarraipena edo. Ez horren beste literarioki edo, ez da 3. liburua, ez da trilologia bat, baina bada neurri batean, ez dakit, unibertso literarioko, nire unibertso literarioko beste ale bat, ez da beste geltoki bat. 2 aldiz erditu zinen eta sama, da izena, eta ez dut jakiten izaten nola deskribatu edo esaten zein den gaia modu argi batean, baina behin irakurle batek esan zidan, eta berak eman zidan erantzuna esan zidan novela hau, novela honen gaia dela amatasuna, emetasuna eta umetasuna. Eta horrela definituko nuke. Esan dudan moduan hori, ezta? Ama izateaz, ama baten umea izateaz baita ere, ume hori hasi eta persona bihurtu, emakume bihurtu eta eme izateaz, aldi berean amatasuna modu kontzienteago batean planteatzen du. Orduan hor gaiak horiek dira. Zirikordatuta agertzen dira, ezta? Nahastuta. Etengabeko nora ez baten, etzen ula nahi iritsi, baino beste inora ere. Bueno, nire helburua beti izaten da liburu guztiekin edertasunaren bilaketa. Historioa ez da bakarrik zer esaten dugun edo zer kontatzen dugun, baita be zelan esaten dugun. Eta, bueno, honek, igual historio honek hartzen zuen beste 2 nobeletan baino presentzia gehiago edukiak, historioak. Hemen neuki nuen formari baino gehiago edukiari eman nahi nion indarra, eta edukia zeuk esan duzun bezala, hori apur bat ez da oso erraza deskribitzen da, apur bat familia arteko baino, nik uste protagonistaren nahia da ulertzea zein den bere lekua, nondik datorren bera, ez da bere izaera zelan osatu den, eta bueno, inguru batean kokatzen da. Irtera zentzulo hartatik aterako bazinen. Ez da autobiografia bat, ez da futbolista batek bere bizitza kontatzen du eta ez da iguala. Guk zer kontatzen dugunean beti dago, ez dakit, ni hemen enabil lagun bati kontatzen zer gertatu zaidan, ni nabil nire historiotik gauza batzuk hartu, nire historioari edo pertsonaia honen historiari beste gauza batzuk gehitu, eta hortik benetan eraiki nahi izatea, benetako historio bat zen, benetan zerbait fikziozkoa dena, ezta? Bi fikzioak beti behar du osagai bat errealitatetik edo guztiok sentitu gunetik, eta liburu honek badu gehiago, beste batzuek baino gehiago, baina ezin daztu hori, ez da pertsonaia famatu batek bere bizitzari buruz kontatu dena, aztekota bat historia ez talako hain interesantea, eta gero forma bat daukalako. Neure barrutik salto egin eta neure buruaz beste.
Bueno, aztekota bat ez dut uste eskaintza gehiagirik dagoenik. Hor errekuperatzen gara, ondala urte batzuk ezingo genuelako euskaraz idatzi, ezin zutelako gure aurrekoek euskaraz idatzi argitaratu eta ez da ere ezin genuen edo ezin zuten euskaraz irakurri, ezta. Nik uste arazoa beste aldea erdian dagoela, ezta. Irakurketan edo kulturaren kontsumoan, ezta. Kultura lotzen da artearekin, artea lotzen da baita ere jakintzarekin, baina baita ere kulturak badu osagai bat oso importantea dana, eta da nortasunarekin lotzen da, ez da herri baten nortasunarekin, hizkuntzarekin, eta igual horrek, ez dakit, ardura gehien igual horrekin dago, ez da? Bai liburuak irakurtzen eskabiltzarako horren beste, baina baita be, ez dakit, hemengo musika ez dugulako horren beste entzuten. Eta egia da, literatura hemen leku guztietan dauka literaturak leku txiki bat, berez? Nik uste literatura uharte bat ala, munduko leku guztietan, klaro, hizkuntza gutxitu batean, hizkuntza zapaldutako hizkuntza batean, ez daude bakarrik gainera euskarazko liburuak, daude gaztelaniazko hizkuntza arrotz erdarazko hizkuntzatik datozkigun liburuak eta eskaintzak eta telebista erderaz entzuten dugu eta horra jotzen dugu, ezta? Baina egia da, ez dela askorik irakurtzen, bai iruditzen zai gainera irakurketak ez dakit, hau ez horren beste niri, ez naizelako ez da euskadalako horren beste urte konparaketa bat egiteko bezain beste, baina egia da, aipatzen dela, prestigioa galtzen ari dela irakurketa. Mundu mailako gerra intimo eta latz baten. Ni aspaldian naiz egon eta faltan botatzen dut izaro ikusteko Rondolasaren punta. Kantak asko, momentuaren arabera bai. Beitu gaur esango dizut bat, hemen haiku bat jarri nuelako Anariren azken diskazan. Ze diskazan? Azken aurrekoa, bai. Epilogoa ez beste landazan Orfidentalak liburukoa. Goiz gorri eta eder batean neure barrutik salto egin eta neure buruaz beste bat egitea. Kantu bat hortzen zai, baina ez dut nik abestuko orain. Goiz gorri eta eder baten neure barrutik salto egin eta neure buruaz. Horde, momentuaren arabera, bai. Bitu hori nabil irakurtzen, eta igual honekin badu lotura tematik aldetik edo, ez da erditzea. Poemario bat, Jone Gorostartzuk atera duena, eta enuen beste liburu bat dauka, enuen ezagutzen, eta liburu honekin ezagutu eta hori irakurtzen nabil orain. Ez da erditzea.